gu langortia irazi genunean, Ilogi garenean Liga Baskara, gure horrengo zea zen igoltziare bai. Aposto egin genuen igoltzeko saltoa bezala izatia. Liga Baskatik tercera igotzeko, eta azkenean bidai gutxiago dauzka gure bai, ekipo gehiago Gipuzkoarra eta saiatu ginen hori lortzen. Azkenean gauzak ondo atera eta lortu dugu. Ni urte hasieran zanion presidenteari, gaina, aurtengo asmoa eta igotzekoa. Ez da igotzen frakasoa bezala, hartzen genuen, ikusita daukagun nivela, jolasteko mogoa, jende askori mina posizioa gula egin. Ez ga honenak, mailako honenak ez gera, baina, bueno, lanak eta presioekin eta azkenean, oinarritzen gintzen hortan. Azkenean hasieran ez suerte txarro ginen, gure bi jokalari gola sartutena o markatzutena defentzia hasia batean, belaunlo eta postatu zuten bilet. Bai, zalantzak atera zidan, azkenean, esaten zuen bezala, lesioarekin eta gauzak neko kelikola hasi ginen, baja bat zuzeko ginen, jende gutxiekin, ibili ginen, eta bueno, azkenean beste jokari batzu pauso bat aurrera mantzuten eta lortu genuen nivela hartzea berriz, hasieran pixka bi partido galun ez ziuntatzea, baina hartu genuen ritmoa pixkatzea eta egia esan ondo jondikola, urtia horrela. Azkenean jendea entzuna da, bakoitza bere gehiago eman, adibidez, pauso bat aurrera eman zuten jendeak ekipoko jokalari batzuk, pauso bat aurreago, io dute bere nivela bukaeran iritsi oso ondo, baina azkenean pauso horrekin doa azkenean ekipoa nivelatu da. Azkenean betik igotzen genituen jendea batzu eta jolasteko eta azkenean jende gaztiak intazeal, helburura lortu dugu azkenean. Bai, azkenean konfiantzak egin nio ginen eta jendea gai pentsatzen zuen trampolin bat bezala izatea, Liga Baskako tercera igotzeko. Azkenean gogoak intazea, lortzen lanak inta pixka eta lortu dugu azkenean. Gila esan bitu, gu normalera gora joten da presionatzea eta kanpo guztian presionatzen dugu eta gila esan Gipuzkoan mailan, lehenko mailan, ekipo gutxi dagite ateratzen, atzetikan jolasten baloiak gintatzea. Eta Liga Baskan haitu dugu, daudela ekipo batzuk minen digutela ondo, zetik badakite jolasten eta azkenean kostatzen zigun bere defensa euskatzea, balio lapurtzea azkar, beste urtetan egiten nuen bezelat, baina, azken pizka puntatuta jugadoriak eta goguakin, aurrera aterako. Azkenean dena matia, eta dena maten dugu nian eta irabazi galdu, azkenean jendea konten joten da. Azkenean gugin dugu etxeko partidotan, fortima bezala, dugu bi berdinketa eta partidoa galdu ustut, gainera. Beste guzti irabazintugu. Horri izan da goian jartzeko puntu pilarra handiguten jornadak eta azkenean. Guandela hilabete bat, liga bukatzeko hilabetea falta zela eta zehazte santutako hortan. Konduzian ekipo batzun galdu zuten eta hor marken bat ate genuen eta lau 5 puntoko eta mantentzen badugu etxeko partidotako dinamika, kanpuan zeuzer puntuatuta igotzen geha. Azken, lortu dugu eta gaina liga irabazita, kontento gau. Azken izan dugu partido oso raruak, txatarbe azken oso ondo jolasten dut eta Messi eta igual irabazi duzukuten. Hori amendik kontra hemen etxean berritu genuen iru merezita irabaztea, baina azkenean batatu genuen. Han lauta hotxekoa engainozua da, galdu genuna. 10 minuto falta empatea gozaren, guk sartutako gol bat aldatzen zuen dena, zen faiatu, behar sartu zuten, gu gehiago ereki ginen, eta mantziguten. Eta Santurtzikin, Santurtzikin, azeneko puntu ate genuen hemen etxean, izan dutzen segundo, denbora bukatu, eta segundo batea gola sartu ziguten. Ez zuen balio izan. Hori sartu baldin bat zen, galdun genuen, eta liga ez genuen. Azken puntu hori ere, lortzia eta azeneko minutu eta piko egon dugu iru jokak larekin, eta kostatu zigun, egia esan pila bat Santurtzi. Izan du da, beste ekipoat, ez digun irabazi,
Zerretik beraiek jolastute eta guk bai, eta azkein ez dezu eguna, beraie bai, guk ez, lortzen duguna. Azkenean uste genuen, lehenengotik bigarren kalea joango ginean, gauza ez hori izan da. Bueno, hasi ginen, eta gure gatu ekipo bat etxean gatu zigun, eta etxean fuerti geha, egia esan, eta azkenean aurrera atera. Horre zen kukugiaga, maile bat gehiago ere bai, eta hori irabazi. Sorpresa eman ez da ze, digo, Eta goia Ibarra egintazea, eta jendiago guak intzeon, jokaraia kriston, irazingo dugu, eta irazingo dugu. Goiko ekipoak intortzen diatazen hori irazingo dugu, eta azkenean irabazi ez, eta nola irabazi gainera, azkenean zazpi hiru bukatu zen uste dut. Nio oso ondo, azkenean kriston itxura emanez hemen, jendea mordoska etorri zen ikustea gaine hortan, oso kontentu jontza jendea. Eta gau txataloen kontra semifinaletan, horrek egin ikune, jolasten beraiek askotaz hobeto, hori ez dago, azkenen minutu tardiko margena, 28-30 minutuko hor segituan irugo sartu ziguten, eta hor joan zikunda, jazken. Disfrutatzia, partido joan, disfrutatu, jolastu, eta hartzen zen emaitza tortzia zen. Gure listoiatzen irabaztea jutia, eta partidoa, eta jasan kopa jolastu dugunean hastian zertazea, haste ugaran, jendia ez da iriste, ez gaude horta prestatuak, konfiantza. Talea konfiantza hartu du, jolasteko moduan konfiantza hartu du, gauza asko ondo egiten ditugu, eta azkenean konfiantza egiten ditu pauso aurrera matea, eta hor dago, azken klabea. Non gustatu izango zen ez sufritzea, eta emaitza jarko digute bere lekuan. Goian jartzen baga ez detela uste, goiako peleatua. Antigo korritori irazio gulen gurtian eta kopa, partido bat da, ez da liga bat osua. Azken partido bat igual posio zuen, liga osuan. Eta goian mantentzen baga, goian. Tortzen dena tortzia, azkenean. Ez dugu uste berriz igoko ganikan, bueno. Ez dut ez da ingo durikan erdian jarri, jendia goguak indago eta zea, eta ez da egun dugu batzutan bi antazea, eta ez dugu, ez da modu honean jarraitzen dugu, lan egin, emaitza tortzen diren atorri, eta listo, ez denean baikara harri poza. Amesten genuena lortu dugula, ez denean nahi genuen nigo, lortu dugu, azken kriston poza. Eta jendia horren kontentu ikustea eta zea, gehiago guan dira.